Kaixo, bideo honetan erreko bektoreei buruz hitz egingo dugu. Erreko bektoreak objekturi garrantzitsuenetakoak dira eta askotan konturatzen ez bageran arren, errek askotan defektuz bektorekin lan egiten du eta eragiketak ere bektorialki egiten ditu. Adibide simple gisa, x aldagaiari bost balioa esleitzen diegunean eta aldagai hori bistaratzen dugunean, orain ulertu dezakezue hemen aurrean kortxete artean agertzen den bat honen esanahia. Esan nahi du bat tamainako bektorearen lehenengo elementua erakusten ari zatzaigula. Hau modu errazean konprobatu dezakegu is funtzioa erabiliz. Is x egiten dugunean, errek esaten digu objektu hori numerikoa den bektore bat dela. Elementu bat baina gehiagoko bektoreak sortzeko C funtzioa erabili dezakegu. Era hontan, C eta parentesi artean bektoreak gordeko dituen zenbakiak idatziko ditu. Kasu hontan, x lau tamainako bektore bat da, bat bi, hiru eta lau zenbakiak gordetzen dituen. Era berean, i bi tamainako bektore bat da, bat eta bi zenbakiak gordetzen dituen. C funtzioa erabili dezakegu baita ere, bi bektore elkarrekin lotzeko. Adibidez, z bektorean, x eta y bektoreak elkartu ditzakegu. Era hontan, zetak lehenengo x-ek dituen bat, bi, iru eta lau zenbakia gorteko ditu eta segidan iren bat eta bi zenbakiak. Gainera, urrenez urreneko zenbakiez osatutako bektoreak sortzeko bi puntu eragilea erabili dezakegu. Adibidez, x bektorean batetik amarrerako zenbakiak gorde nahi baditugu, era hontan jokatuko genuke. Bi puntu operazioa erabili dezakegu baita ere beheranzko bektoreak sortzeko. Adibidez, bi bektorean bostetik batera doazen zenbakiak gorde ditzakegu. Ikusten duzuen bezala, urrenez urreneko zenbaki osoak gordetzen ditu i bektoreak, baina bostetik hasita eta baten bukatuz. Ideia berarekin, baina apur bat konplexuago den funtzio bat erabiliz, sek funtzioak urrenez urreneko zenbakiak dituen bektoreak sortzeko balio digu, baina kasu hontan guk definitu dezakegu nolako saltoak egin nahi ditugun zenbakitik zenbakira. Adibidez, kasu hontan batetik 10erako zenbakiak gorde nahi ditugu, baina saltoa 0,1ekoa izatea nahi dugu. Kasu hontan, ikusten duzuen bezala, batetik 10erako zenbakiak daude eta batetik bestera 0,1eko saltoa ematen dugu. Aurreko kasuan bezala, beheranzko bektoreak ere sortu ditzakegu sek erabiliz. Adibidez, kasu hontan, 10etik baterako zenbakiak jarri nahi ditugu eta minus 0,3ko saltoak eman nahi ditugu. Ikusten duzuen bezala, kasu hontan saltoa definitzerakoan negatiboa jarri diogu saltoaren tamainari. Orain arte ikusi ditugun adibide guztietan, bektore numerikoak erabili ditugu, baina aldagaiekin gertatzen ditzaigun bezala, kasu honetan ere, bektoreak mota ezberdinetakoak izan daitezke. Adibidez, definitu dezagun karaktere motako objektua gordetzen dituen bektore bat. Era honetan, A bektoreak A, B eta C karaktereak gordetzen ditu. Is funtzioarekin konprobatu dezakegu A bektore bat dela eta karaktere modukoa dela. Era berean, zenbaki oso ez osatutako bektore bat sortu dezakegu, gogoratu zenbaki osoak definitzeko L letra maiuskula gehitzen genuela zenbakiaren atzean. Is funtzioa erabiliz ikusi dezakegu B integer motatako bektore bat dela. Bektore logikoak ere sortu ditzakegu era hontan eta azkenik faktor moduko bektoreak ere sortu ditzakegu aldagaiak sortzen genituen prozedura antzekoa jarraituz. Diferentzia da kasu hontan bektore bat sortuko dugunez zenbaki bakarra jarri beharrean bektore bat jarriko dugula. Kasu hontan, D bektoreak bat, bi, bat eta iru balioak gordeko ditu, eta faktore motako bektorea denez, esan nahi duena da, bertan gordetako elementu guztiek bat, bi edo iru balioak hartu ditzaketela soilik. Ohartu, bektore batean gordetzen ditugun elementu guztiak mota berekoak izan behar dutela. Adibidez, hau egiten saiatzen bagara, hau da, bektore batean karaktere eta zenbakiak nahasten saiatzen bagara, errek, egin nahi ez ditugun gauzak egingo ditu. Adibidez, kasu hontan, dena karaktere bihurtuz. Bektorekin lan egiten dugunean, aldagaiekin bezalaxe, hainbat eragiketa eta operazio burutu ditzakegu. Has gaitezen, bektore numerikoekin. Demagun, bi bektore hauek definitzen ditugula, bost tamainakoak, hasteko, ohiko eragiketa algebraikoak burutu ditzakegu. Adibidez, bi bektoren arteko batuketa,
bi vektoren arteko kenketa edo vektore eta eskalar baten arteko biderkaketa. Gainera, algebran definituta ez dauden operazio batzuk ere burutu ditzakegu. Bi vektoren arteko biderkaketa egiten saiatzen garenean, eragiketa edo biderkaketa elementuz elementu burutuko du errek. Gainera, zatiketarekin gauza bera egin dezakegu. X zati egiten dugunean, zatiketa elementuz elementu edo posizioz posizio burutuko da. Zer gertatzen da, bi vektoren arteko operazio hauek burutzean bi vektoreak tamaina ezberdinekoak badira. Definitu ditzagun adibidez, x eta y bi vektore hauek. X vektoreak 5 zenbakia gordeko du 10 aldiz, ikus dezakezuen bezala, eta y zenbakia batetik 5erako zenbakiak gordetzen ditu. Zer gertatzen da, bi vektore hauen arteko batuketa egiten saiatzen bagara. Pentsa genezake, errek errore bat jaurtiko digula, baina hau ez da gertatuko dena. Batuketa egiten saiatzen bagara, ikusten duzuen bezala, errek emaitza bat ematen digu. Gertatzen ari dena da, errek horrelako operazio bat egiten saiatzen garenean, luzera motzena daukan vektorea erreplikatuko duela bestearen tamaina lortu arte. Kasu hontan, i vektorea motzagoa denez, bi aldiz jarriko du bata bestearen atzetik i vektorea eta ondoren x eta y aldatu horren arteko batuketa egingo du. Orduan adibidez, emaitzaren 6. Elementua, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6, x-en 6. Elementua, hau da 5, eta y-ren lehenengo elementuaren arteko batuketa da, 5 gehi bat. Aldagaiekin bezalaxe, vektoretan ere, eraiketa aritmetiko ez gain, eraiketa logikoak ere burutu ditzakegu. Kaso enten, diferentzia izango da, balio logiko bakar bat, true edo false bidali beharrean, balio logikoz betetako vektore bat itzuliko digula. Adibidez, demagun 6 tamainako vektore hau definitzen dugula, eta x handiago 5 eragiketa logikoa egiten dugula. Kasu honetan, elementu bakoitzerako, baldintza hori betetzen den ala ez, itzuliko digun vektorea lortu dugu. Azkenik, eragiketekin bukatzeko, erreko vektoreak multzoak bezala ulertzen baditugu, algebrako multzo teoriako operazio batzuk ere burutu ditzakegu haien gainean. Demagun adibidez, x eta y bi vektore hauek definitzen ditugula. Ze operazio egin ditzakegu? Adibidez, hasteko intersect izeneko operazioarekin bi multzoen edo bi vektoren arteko ebakidura kalkulatuko dugu. Hau da, bi vektoreetan aldi berean agertzen diren elementuak itzuliko dizkigun vektore bat lortuko dugu. Union funtzioarekin bi vektoreetan edo batean edo bestean agertzen diren zenbakiak dituen vektore bat lortuko dugu. Azkenik, in operazioak, erauntan idatzita, vektore batean zenbaki bat dagoen ala ez, jakiteko balio digu. Orain arte ikusi dugu vektoreak nola definitu ditzakegun eta haien gaineko zenbait operazio ere aztertu ditugu. Baina nola atzitu dezakegu vektore bateko elementu konkretu bat? Horretarako, kortxete karratuak erabiliko ditu. Adibidez, x vektore hau definituz gero, nola hartuko genuke edo atzituko genuke vektore honetako 3. Elementua? Ba, kortxete tartean, 3 zenbakia jarriz. Ohartu, erren indexazioa 1 zenbakitik hasten dela. Hau da, vektoreko lehenengo elementuaren indizea 1 zenbakia da. Zer gertatzen da, existitzen ez den indize bat atzitzen saiatzen bagara, adibidez. Kasu honetan, zer gertatzen da, 6. Elementua atzitzen saiatzen bagara. Errek ez digu errorerik itzuliko, beraz, kontuz honekin. Itzuliko digun balioa, n-a balioa izango da, balio galdua esan nahi duena. Gainera, honekin erlazionatuta, errek vektore hutsak definitzeko aukera ere ematen digu. Hori, vektor izeneko funtzioarekin egin dezakegu, adibidez. Vektore hutsa hau eginez, ikusten dugun bezala, vektore huts bat sortu dugu. Kortxete karratuak erabiliz atzipen sinpleak egiten ikasi dugu, baina atzipen konplexuagoak ere egin ditzakegu. Adibidez, indize bakar bat atzitzen saiatu beharrean, indize vektore bat ere jar dezakegu kortxete tartean. Adibidez, x-en lehenengo eta 4. Elementuak atzitu ditzakegu era hontan. Aldagaiekin gertatzen zitzaigun bezala, vektorekin ere, hainbat eta hainbat funtzio dauzkagu erren, haiekin lan egiterako garaian erabili ditzakegunak. Bide honetan ez ditugu funtzioietako asko aipatuko, baina adibide batzuk jartzearen, x vektorea definituz, adibidez length funtzioak vektorearen tamaina itzuliko dugu. Max funtzioak vektoreko elementurik handiena, hau da 7, itzuliko dugu. Sum
funtzioak adibidez, bektoreko elementuen batura egingo dugu. Eta adibidez, which motatako funtzioak baldintza bat betetzen duten indizeak itzuliko dizkigute. Adibidez, kasu honetan, zein indizek betetzen dute baldintza hau, x handiago bost baldintza hau. Ba, kasu honetan, soilik elementu batek betetzen du, zazpi zenbakiak eta bere indizea hiru da. Bukatzeko, esan beharra dago, hasieran aipatu dugun bezala, bektoreak dimentsio bakarreko elementuak direla eta soilik mota bereko elementua gordetzeko gai direla. Limitazio hauei aurre egiteko, beste objektu batzuk existitzen dira erren. Matrizeak eta zerrendak edo data frameak. Eta hauei buruz hitz egingo dugu datozen bideoetan. Eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengo bideora arte.